batzuetan tankerak eta batzuetan gauzak proposatzeko. Ez beldurra, baina ez ez dakit nola esan sendotasuna edo ausardia ez duela izan, baizik eta ez duela agertu nahi izan, ez duela irudikatu nahi izan. Eta nik uste dut hori akats bat izan dela, eta ez dela ez duela lagundu aurrera eraman diren legeak aurkezteko eta aurrera eraman diren legei balio erantzi hori emateko.